Kutsako Retos de Ekosoziales diru laguntza deialdiak lagundu duena da ezin bera artikulatzen, hasieran aipatu da moduan, orain dela 3-4 urte hasi ginen Hernani burujabe herri estrategian baitan, baliokateko eragile ezberdinak bateratzen da, esaten, zeo zer egin behar dugu elkarrekin, elikadura burujabeitzan bidean pausuak emateko, baina diru laguntza deialdiak Kutsakoak eman du eskuna da, haizea auspotu da gure arteko elkarlana, gainera deialdi honek bere premisa baten moduan plantatze ban ja nolabait aliantzan aurkeztu beharra eragile ezberdinak elkarrekin, eta guretzat izan zen deialdi bat perfektu, ja buruan zeukagun asmo bat edo plan bat edo estrategia bat egi bilakatzea ahalbidetu duelako, eta gure moduan, Hernaniko elikadura sistema eta iraunkorra eta burujabean moduan, beste hainbat egitasmo sustatzeko balio ahal du baita Kutsako diru laguntza deialdi konkretuenek,